Haup ekipo, egunon gaur asteazkena, apirilak bat eta ziur aski zuretariko asko pentsatzen arituko zarete zer plan egin aste santuetan. Aste santua dator eta niri bezalaxe zuri etorriko zizun jendea esaten, Aixer, plan hau egin diagu, laguna kanpora, familiakoak, Aixer, Kambrisera goaz, etorri gurekin, deskonektatzera. Eta ziur aski zuek ere arituko zarete pentsatzen zer egingo duzuen, zer plan egingo dituzuen aste santuetan. Eta jada ari zarete plan horietan zuen burua okupatzen, gauza gehiago egitera. Orain arte lanean aritu gara okupatuta, eta orain goazen gehiago okupatzera gure burua. Eta nik justu aurkakoa egin nahi dut. Nahi duena da, desokupatu edo konektatu nire esentziarekin eta isiltasun baten bila nabil. Horregatik diot, aste santua baldin bada, non egingo da festa aste santua baldin bada, santuek ez, arantzazun egongo da festa. Eta arantzazura noa aste santua pasatzen eta asko pentsatuko zu, Aixer, ia JO, frailea besartu bardeken, lagunei komentatu denen, ez nik joala bereiekin oporretara baizik eta arantzazura nola zen, ikaskauta ho, eta esan dit, kaskauta neok, kaskatuta zoriontxoko bizi baldin banauk, zergatik izan jarraituko kaskatuta. Zeren nahiko gizarte zoroan bizi garela uste dut, eta askotan gauzak ezberdina egitera ausartzen den hori zorotzat hartzen dugu, baina askotan ez da zoroa, baizik eta kongruentzia badu atzean edo badu arrazoiren bat hori egiteko. Eta nire arrazoia lau eguneko, deskonexio hau egiteko zergatik oso konektatuta bizi naiz mundura, egunero, sare sozialak, familia, lagunak, mezuak, WhatsAppa, oso konektatuta bizi naiz. Eta beti ahalegintzen naiz tartetxo bat hartzen, egunerokotasunean, nire barrenarekin konektatzeko, izan meditazioen bitartez edo eta bar. Baina nahi dut hartu, ez tartetxoak baizik eta 3 egun, 72 orduz nahi dut egon konektatuta erabat nire barrenarekin, nire niarekin. Eta horretarako erabaki dut bi gauza egitea bat, nire sare sozialak, mugikorrak, teknologia guztiak itzaliko ditut 72 orduz. Eta baita ere, hori da kanpoko munduago deskonexio hori lortzeko ez, eta barrenarekin gehiago konektatzeko, baina nire barrenarekin oraindik eta gehiago konektatzeko, 72 orduko barabaldi egingo dut. Inoiz ez dut horrelako barabaldi luzerik egin, beti 24 ordu, 30ekoak egin izan ditut, igual igandean bazkari galant bat bazkari handi bat egin, eta egon izan du naiz astelen gaur arte goserik ez nuelako jangabe. Ura edanez eta bar, baina jangabe. Eta oraingoan nahi dut 72 orduko barabaldi bat egin, batetik esaten dutelako osona dela, gure zelula kanzerigenoak edo zelula txarrak hiltzeko, zelula berriak berpizteko, osona dela diote osasunarentzat, buru zer asko argitzen zizula burua, gauzak argiago ikusten hasten zarela, ikusiko dugu, probatu nahi dut. Baita ere, erabiliko dut uste dut, nire buruari aurka egiteko, nire burua gehiago ezagutzeko, eta etorri niri asko gustatzen zait jatea, zergatik uste dut, 24 ordutik aurrera, 28 ja koska handiago dagoela, eta hortikan 72 ordura, oraindik eta koska handiagoa, eta uste dut hor etorriko zaizkidala aulunea, puntu aulak, esango diatena, Aixer, jantzazu, hau zertarako egiten ari zara, beti diot, zertarakoak gauza egotikoak dira, eta eman nahi diot zentzua, 72 orduko barabaldi honi, nire buruarengan oraindik ere konfidantza gehiago irabazteko. Nire buruareki aurka egiten dudanean eta nik hartzen dudanean nire gorputzaren eta nire buruaren kontrola, horrek konfidantza handia ematen dit, edo zer gauza etorriko zaidala bizitzan ere aurre egiteko. Hau da, ez hemen, nik agintzen dut, ez nire buruak, zuri, eta horregatikan 72 orduz egongo naiz, ezer ere jangabe bakarrikan ura edanez eta kafetxoren bat edo beste egunean. Zergatik uste dut, kafe askorik ere ez dudala beharko, zen eta barabaldian egoten zarenean, probatu baldin baduzu, zure konzentrazio maila asko zera handiagoa da, hau da, baliteke gorputza aulago nabaritzea, baina nik behintzat nabaritzen duena da, asko ere foku handiagoa dudala, konzentrazio gaitasuna handiagoa dudala, eta horrek kafeina gutxiago behar izatera eramaten hau. Zeren egunerokotasunean, mundu guztia ikusten dut, eta beti bizitzen etorkizunean edo iraganean. Gero hau egin behar dut, ja aritzara pentsatzen etorkizunean, ez zaude oraina bizitzen ari. Eta honek zergatik esan dit hau, edo hau zergatik egin ote dut, eta ja naiz nire burua edo besteak kulpatzen, eta nago iraganean, eta galtzen ari garena da daukagun momentu bakarra, oraina, presentea, hemengoa. Eta nahi dut egon 72 ordu hauetan, ahalik eta presentena, eta presentean egoteko horregatik diot, baita egingo da barabaldi hau, konzentrazio maila handiago izango dudalako, eta gaitasun handiagoa
izango dudalako presente hori bizitzeko, hau da, orainaldian egoteko, eta hori da igual helburu nagusia, orainaldian bizitzea, bai? Kendu soinu guztia, kendu eguneroko egin beharrak, lagnan, teknologiak, ezakin hori erantzun beharra, ez mugikora kanpora, baita ere barruan ere garbi gaitezen, ez dago janik, bakarrikan ura dago, eta horrek emango nau, baita ere presentea hobeto bizitza. Eta bueno, baita ere ezagutuko ditut bertako fraileak eta bar, eta hau zertarako ari zara hau konpartitzen, bueno, jende asko ez du ulertuko, eta esan didate, ez, aixera hauetzak publiko egin, zergatikan pentsatuko ditek erlijiosoa izela, eta erlijioaren aurkakoek ire aurka berdin zait. Badakizuen ez nagoela hemen inungo personaia bat betetzeko, coach bezala igual ez nukela publikatu zergatik ez? Ez naiz coach bat ere bai, erabiltzen dut coachinga bai, baina baita mentoring ere, ez naiz, personaiak dira, eta ez gaitezen hori, zergatikan nik, sinceramente, esango dizut, ez naizela erlijiosoa, baina bai sinisten dut, baina ez dut sinisten fede erlijioso horretan baizik eta sinisten dut, bueno, bizia badagoela zerbait ez, hemendik haratago denari bizia ematen duena, energia bat niri bizirik egotera eramaten nauna, natura martxan egotera, dena, eta baita ere aprobetxatu nahi dut, bertako urbia, aizkorri, paraje bikaina dira Arantzazkoak eta naturarekin konektatuago sentitzeko. Hau guzti esan da, ekipo, konpartitu egin nahi nizuen, nire aste santuan nondik nora joango den, lau egun hauek aurretikan, eta egia esan gogotxunago, proba egiteko, eta gero, aterako ditut nire konklusioak, eta elkar banatuko izkizuet, ea baligarria den, benetan edo ez den hain funtzionala, eta horren arabera hitz egiten joango gara. Mila esker horregoteratik, asteburuan. Hau ekipo Arratsaldeon, hemen joa, Arantzazun goiti bera, 3 eguneko baraualdia eta gero, 3 egun ezer jangabe, eta batez ere, inungo mugikorrek, sare sozialik, teknologiari gabe, egon naiz hor Arantzazuko santutegian, fraileen artean, eta naturan ere urbiara igo, eta aizkorrira ere bai, eta horre bili naiz, eta gustora egia esan. Eta zer ikasketa ateratzen dut hemendik, batetikan, baraualdia, 72 orduko izan da, 3 egon naiz, ezer txoere jangabe, eta edan bakarrikan egin dut ura, gatzarekin, eta kafetxo bat egunean, edo bi. Eta, badakit baraualdiak onura asko dakartzala, oso onuragarria dela diote, zelula asko txarrak hiltzen direla, zelula berriak berpizten direla. Nik orain horrelako gauza hondirik ez dut nabaritu egia esan, ez da izan eretzako, ikaragarrizko energiak egin sentitu naiz edo, ez da nik nire egunerokotasunean ere bai normalean, normalean 16 bat orduko baraualdi egiten dut, goiz afaltzen dudalako eta horrengo gunean beranduko saltzen dudalako, eta orduan barauean sartzen naiz egunerokotasunean, beraz. Alde hortatik ez dut askorik nabaritu. Hau interesten zaizuen antzako, 24 ordunik oso erreix egin nituen, 24tik 58 orduak kosta zaizkit, batez ere gauean, baraualdean sartzen zarenean hotza gehiago sentitzen duzu, hankak ozten zitzaizkidan, eta hor, pixkat, momentu kritikoa pasan honez, eta burura etortzen zizkizu pentsamenduak, jantzazu, eta zertarako egiten ari naiz, hau, eta hor, balio izan dit nire bururekin gogorago egiteko, nire buruaren ez erortzeko, utziko dut eta jango dut, ez. Konfidantza ematen dizu horrek, zure buruare aurke egiteko gaitasun hori izateak, konfidantza hundi ematen dizu persona bezala, eta gero egia esaten badizut, hirugarren eguna errex egin dut, hau da, gorputza ohitu egiten da, ez diozunan ematen zure buru egotiko horri nahi duena, jana, kasu honetan, eta esaten duzunan, ez, hemen nik agintzen dut nire gorputzetan eburuan nik agintzen dut, eta ez dut jaten emango, egia esan azkeneko eguna esango du, 50 ordutikan 70-era, 72ra, 3 egun izan direlako ezer jangabe, ezer ere probatu gabe, nahiko errex egin da, zegateko gorputza ohitu egiten da, eta gainera esango dizut, gehiago egon ninteken, baina esan, ez du zentzurik, zergatikan oso hau, nabaritzen zara hori bai, fisikoki oso hau, eta buruz oso argi, burua asko argitzen da, oso presente zaude, azkenean, logika du, beti bazkaltzen dugunean, zerbait jaten dugunean, normalean, siesta gure etortzen zaigu, edo gauzak egitea gehiago kostatzen da, eta gure sabela utxi daukagunean, superbibentzia instintori ateratzen zaigu gizaki guztiei, eta berez zerbait eizatu beharko genuke zerbait jateko, orduan askoz ere alertago zaude, konzentrazio gaitasun gehiago dazkazu, pentsamendutik ekintzera azkarrago pasatzen zara,
baina egia da, luzatzen doinala, zure gorputza, zure garunak, esaten dut, ostras, hemen jakirik ez dator, orduan guazen alik eta gehien konserbatzea daukaguna, eta horrek egiten dizu energia geiste, horrek egiten dizu gogo gutxiago dukitzera urbiara igotzeko, edo kirola egiteko, bai, egiten dizuna da nahiago izatea geldi egotea. Eta tira, geldi egote horretan, nik hautatu nuen baitere, eta hau bai gomendatzen dizut, baraualdia nahi baduzu probatu. Ez ditut esaten ez ona denik, ez txarra denik, ez dute oso ona dela, niretzako ez zait hain hona iruditu, ez zait iruditu ikaragarrizko aldaketa bat egin dudanetik 3 egun hauetan baraualdien egon izelako, baina bai gomendatzen dizuet sare sozialak, mugikorrak eta bar, kentzea eta baraualdia egitea hortik. Zeren eta, askoz ere nik aprobetxatu dut denbora guzti hau, ez naukan sare sozialik, ez egon naiz mobili gabe, WhatsAppi gabe, inori zer ditu orduan, egon naiz oso konektatuta bai naturan, pasoak ematen, eta gero baitere bertako frailekin hitz egiten, bereiek Pascal ondoetan, eta mantzalina bat hartuz, edo kafetxo bat hartuz, eta asko dakite, fraileek, buruari buelta asko ematen dizute baitere, pentsatzeko denbora asko dakite, asko ikasi dut berein gandik. Ez naiz erlijiosoa, beti izan naiz, txikitan sinistura, nire gurasoak, aitona monak, beti elizara joaten ginen, eta gero nire gaztaroan utzi nuen, bai errezatzetik, bai eta elizara joatetik eta bar, eta orduzkioz, egia da gaur egun, ez dut esango sinistuna naizenik, baina bai sinisten dut esango dugu nire esentzian, edo espirituretean, edo energian, bai badagoela zerbait, gorputza hasier honi, bizi ematen diona, buru honi, nik esaten dut hau da nire burua, eta hau da nire gorputza, bai, baina orduan ez da nirea, eta hau da nire, esango dugu, nire kamera, eta nire kotxe, eta nire mugikorra, eta bai, baina nire zerbait baldin bada ez naiz nia, bai, nire nia hori, nire esentzia hori bakarra da munduan, eta horretan asko sinisten dut, eta uste dut exiturik gaundina bizitza honetan dela, nia hori ongi ezagutzea eta autentizidadea persona bati hor ematen diola, eta uste dut hori dela exiturik gaundina, eta ni bide hortan nago murgituta buru belarri, eta uste dut lehenik eta behin ikasi behar dugula gure gorputzaren kontrola hartzen, gero gure buruaren eta emozioen kontrola hartzen, eta gero ja sartzen zara espiritualitateren edo energiaren mundu honetan. Horregatik diot ez nizela erlijiosoa, zergatik uste dut erlijioak txarra eta ona bere izen duela, eta ekintza batzuk ondo egina daude, eta beste batzuk gaizki egina daude. Niretzako gehiago da ekintzaren atzen dagoen kontzientzia hori. Kontzientzia, esentzia, arima, alma, energia, ze energiatatik egiten ari gara. Maitasunezko energiatik egiten ari gara ekintza hori, kontzientzia horretatik, maitasunezko kontzientzia batetik, ala beldurrezko kontzientzia batetik egin dugun ekintza, dena delakoa. Nik hortan gehiago sinisten dut, eta hori gehiago defendatzen dut. Eta iruditzen zaitu horregatik, erlijioa dela espiritualitatearen parte txiki bat, baina tira, egia esan nire bitzako momenturik txarrenetan, lagundu nau esango dugu sinistu nahi izatea, edo sinistea bentsat bizi honetatik aratago badagoela beste zerbait. Horrek ematen dit askotan lasai bizitzeko hilpan izenean ez daukat inungo beldurrik eriotzari, zergatik niretzako ez da zer amaitzen. Amaituko da nire burua, amaituko da nire gorputza, baina nire energia, nire esentzia, auskalo ez dakit ni 10 lurrera itzuriko den, zergatik 10 lurra bizirik dago, zuhaitza hauek, landareak dena zerbaitek ematen dio bizia, konstantemente mugimenduan daude, animaliak ere bai, kontzientzia universal edo energia primera, edo jainkoa, edo dios, nahi duzun bezala ditu, milaka hitz ezberdin erabili ditzeko, erlijio ezberdinek modu asko dituzte gauza bera definitzeko, bai kabalak, bai bibliak, baina azkenean denek gauza berdinetaz hitz egiten ari dira, eta uste dut erlijioaren akatsetako bat zen daitekela, esatea ez, hau da zuzena, eta hau da okerra, ez? Nik uste dut benetazko egia inork ez dakiela benetan zein den, baina uste dut badagoela zerbait, esentzia bat, denari mugimendua, bizia, sorrera bat ematen diona. Eta horrek, luzatu naiz, ja joan zaizkit, esan nahi nizuena da, bai mesedez mugikorrak, bai sare sozialak mugatzeko. Eta askotan lanagatik edo beste area batzuengatik ezin dugu nahi adina mugatu, baina esan dizudan lehenengo gauza hori, maitasun bat gara, energia bat gara, atentzioa, ez, nahi duzun bezala ditu, eta segurentazuk zure maitasun hori, zure bizi denbora hori, zure atentzio hori, zer jartzen diozun, zu ari zara bizi bat sortzen edo beste bat. Zu goizean jekitzen zara, eta ni lehen adibidez kirolarian nintzenean, zer ematen nion atentzioa guztia zegoen
pilotari ez, eta goizean jakitzen nintzen, eta gogoratzen naiz ETB laun nola botatzen zuten aurreko eguneko pelota partidua, orduan goizeago jakitzen nintzen, pilota partidua ikustea, gosaldu bitartean, eta gosaldu bitartean pelota partidua ikusten nemoen. Hortikan zer egiten nuen, hortik egiten nuena zen, entrenatzeko bolsatakoak eta preparatu eta entrenatzera joan. Entrenatzen nuen, buelta, bazkaldu, deskansatu lokesa, eta arratsaldean mendi bueltaren bat, edo mendi buelta egiteko garaian ere bai, bueltaka buruan zer naukan pelota. Zer egin dut gaurko entrenamendu ondo, noiz daukot partidua, zer ikasi dezaket honendatik, eta gero YouTubeen sartzen nintzen, ikusten dituen pelota partidua mordoa. Orduan, hasieren energia, hasieren atentzioa konstantemente zegoen pelotaren munduan. Eta horrek zer egiten dizu, detaile txikietaz gauzaz gehiago konturatzen zara, eta apurka-apurka hor hobetzen zoaz. Bai, ez dago hemen inon, mesedez, ez dago sekreturik. Eta frailekin ere hitz egin dudana, ez? Oteizataz hitz egin dugu, jende askotaz hitz egin dugu, txilla hitz egin dugu, Neulate hitz egin dugu, Eulate eta bertako artista bat kuadro oso polita dituen arantzazun, mesedez, ikusi itzazue Eulateren kuadroak arantzazun, eta hango frailek esaten dute, Eulateren argia beti piztuta zegoen. Ni oia sartzerako Eulateren argia piztuta, goizean jekitzerako Eulateren argia piztuta. Zergatik, barruan sentitzen zuelako pasio bat, eta barruan sentitzen dut zuri margotu, ordua joan eta gero, exitua, ez? Esaten da, eta ara, gaute goizera exitua lortu. Ez dago kasualitaterik hemen, exitua, bestengandik destakatzen duena da, atzean lan ordu asko dituelako. Eta, nik esaten dizuedana, ez? Nire atentzioa gara hartan pelotara zegoen. Gaur egun dago, ni konstantemente nire obsesioa da, coach hobea izatea edo jende gehiagori lagundu ahal izatea, bai, eta hortan nago formatzen, eta 3 eguneko baraualdi hau pasa baldin badut bai jatetik eta bai teknologietatik da hortarako nire barrena gehiago ezagutzeko eta gero bestei ere erantzun edo gehiago lagundu ahal izateko bide horretan. Eta horregatik diot, seguntazu gaur zer ematen ari zaren atentzioa, horra joango dela zure biharko eguna, zure atentzio kirolari baldin bazara eta kirolari ematen ari baldin bazara, kirolen hobetuko duzu. Zure atentzio baldin badijoa, zure familiari ematea, zure seme-alabei edo konstatea zure seme-alabek, hobetuko duzu zure aite izaera eta ikasiko duzu hortaz. Eta zure atentzioa ematen ari baldin bazara, ez 8 orduko lan bati eta ara joaten bazara, hortan. Barkatu, kamera erori zait eta horregatikan moztu zait. Esaten ari nintzena da, bizitzen daukazun gauzari garrantzitsuena dela zure esentzia, zure energia, zure maitasuna, zure atentzioa. Eta zure atentzioa, segun eta zeri jartzen diozun, hori sortzeko gaitasuna dukazu. Baina nola kentzen digute gure gaitasuna, txikitatik erakusten digutelako egin behar batzu ditugula, lan bat egin behar dugula, familia bat hasi behar dugula, eta orduan ni ja normaltzat hartzen dut goizean jeki eta irratian entzuten joatea lanera, eta irratian entzuten ditut notizia txarrak eta bombak eta hemengo gerrak eta ekonomiako arazoak eta bar, eta nire atentzioa dago eta horre sortzen dit, ostras, etorkizunerako beldurra eta nik orain nola egingo dut horren aurre eta bar, eta borroka konstante batean eta lanera joan behar dut, eta orduan nire atentzio ematen dio 8 ordu nire bizitzaren eren bat ematen ari naiz, gustoko ez duen lan batean sufritzen, eta gero hori guztiak kargatzeko behar dut bia deskapea izan kirola, edo izan oporretarako beharra, edo izan deskonexio beharra, parranda beharra, eta behar horretan zer egiten naiz, oraindik eta gehiago zorpetzen naiz, eta zorpetze horri gero buelta emateko arazo gehiago ditut, eta ja, harrapatu naute ez, harrapatuta nago, eta ezin dut hasi nin nahi dudan proiektu bat, zergatikan hipoteka ordaindu behar dut, familia bat ere sortu dut, familiaren kargu egin behar naiz, eta nire atentzioa horra doa. Benetan diot, ez dago ez gaizki bizitza hori edukitza da, ez da zoriontsu izango ni bezala bizita eta nahi duzuna egin ahal izan da. Ez dago hor, dago zenbateko maitasuna jartzen ari zaren zure eguneroko lanean, zure familiari, baina bentsat kontziente izan, bai, egin kontzienteki, ez dutzi sisteman erortzen edo harrapatzen eta ja familia bat sortu dut, eta orain zergatikan ez diozu honen emango, ez diozu zure pertsuriko honen emango zure seme-alabei, asertuko zara, asaldetuko zara, ez, benetan nik hautatu duenean aite izatea, nik hautatu duenean lanpostu egitera eta gustatzen zaidelako eta banoalako, nire osasuna, zoriontasuna ona da, bai? Horregatik izaten dut, kontziente hartu mesedez, momentu etxo batez, utzi telebista, utzi irratia, momentu etxo batez, utzi Instagrama, utzi dena, eta egin kontzienti, nik 24 ordutan zeri ematen ari naiz nire atentzioa. Zer eta benetan ez dago sekreturik zure bizitzaren sortzaile zara. Zuk gaur egun bizitzen ari zaren bizitza, eta zuk iraganean hartu zenuen erabakien ondorio bat.
hautatu zenuen lanpostu hori, hautatu zenuen aite izatea, hautatu zenuen ez dakit zer, nik hautatu nuen irakasle ez izatea. Bestela gaur egun ez nintzen hemen hau grabatzen arituko, ziur nago, nintzen Arantzazun egongo 3 egun, egon nintzen eskola batean eta beti diot, ez da bizitza zoriontsuago bat edo ez zoriontsuago bat, gauza bat eduki edo beste bat eduki. Da, nola egiten duzun daukazun hori, maitasunez egiten baduzu irakaskuntza, maitasunez egiten baduzu egiten duzu lana, perfecto, zoriontsu izango zara. Baina egin behar batean baldin bazaude beharretik egiten baduzu, ez zara zoriontsu izango edozein dela zure lana. Orduan diot, egin kontziente zer ari zaren jartzen atentzioa, zeren gaur hartzen duzun erabakiak, beldur asko izan ditzazkizu, negozio birikiko nuke baina ez da usartzen, edo familia sortu nahiko nuke baina ez da usartzen, lotxa ditut, edo ez bazara usartzen pausu ematera, ez da zer aldatuko jarraituko duzu, gaur egun duzun errealitate berdina. Gaur, hemen eta orain beste erabaki batzuk hartzen baituzu, zure etorkizuna beste bat izango da. Beraz, ez dago kasualitaterik, ez dago destinorik, ez dago suerterik. Zuk hautatzen duzu, benetan, zer etorkizuna duzun. Badago zure gainetik dela gauza bat da bizitza, bai? Eta esaten dizudana, gerta daitezke istripua, gerta daiteke pandemia bat orzea 3. Gerra Mundiala edo nahi duzuna. Baina horiek ez daude zure esku. Eta ez badaude zure esku, ez du zentzurik, segundu bat ere egotea pentsatzen, nire esku ez dagoen gauzetan. Baina nire esku baldin badago, norabide ematen ere bizitzari, zer norabide eman nahi dut, zer izan nahi dut, nola bizi nahi dut, eta hautatzen dudan horrekin, 100% noa. Benetan diot, sortzailea gara, beraz, zeri ematen nahi naiz atentzioa, egin kontziente, eta zeri eman nahi duzu hemendik aurrera. Egun, ono nahi garo, agur!